Kaixo. Bueno, arratsaldeon eta ongi etorri guztiei Pasaiako Euskaraldiaren bigarren edizio honetara. Zer moduzkoak izan dira 15 egun hauek? Guretzat behintzat 15 egunetan 15 ekintza izan ditugu hemen, ezta? Eta badu zer esan horrek. Bai, hizkuntza ohiturak aldatzeko aukera izan aldezue, euskara gehiagorekin eta gehiagotan egiteko aukera izan aldezue. Espero dugu hala izatea eta, txapak, hau bizita belarrepres txapak horretan lagundu izana. Hori da. Gaurko ekitaldi hau eskerrak emateko da. Pasaiako txoko guztietan lanean aritu zaretenoi eta Euskaraldiaren ekimen hau eta sortu diren tailer guztiak zabaltzen eta egiten lagundu duzuenoi. Eta, pentsa, 1700 gora hau bizita belarriprest izan ditugu Pasaian bada, eta 100 entitate ingurutan sortu dira ariguneak. Beraz, 1700 parte hartzaile eta 100 arigune. Bada, zifra polit bat. Bai, Eiderrek esan duen bezala, ariguneak izan ditugu aurten, hori izan da berritasun nagusia, eta ariguneak, jakingo duzuen bezala, euskaraz lasai aritzeko guneak dira, ezta? Ariguneetan, ahobiziak eta belarriprestak dira protagonista, bertako kide guztiek euskara ulertu behar dute gutxienez, eta gainera hizkuntza ohiturak aldatzeko prest daude arigune horietan parte hartzen duten guztiak, ezta? Hori da. Beraz, honekin hasteko Pasaiako ariguneak ezagutuko ditugu, mota guztietako ariguneak izan ditugu aurten. Adibidez, kirol, kultur, nahiz aisialdi elkartea, gazte taldeak, udal zerbitzuak, merkataritza eta ostalaritza establezimenduak, enpresak, gizarte mugimenduak, hezkuntza arloko entidadeak eta administrazio publikoko erakundeak. Bai, hori da, 100 entitate inguru izan ditugu Pasaian, eta erronka izango da, entitate horietan arigune horiek bizirik mantentzea, ezta? Eta, gaur arigune horien adirazgarri edo bideo bat sortu dugu, hor laburbiltzen dira Pasaiako entitate guztiak, edo asko behintzat hor ikusi ahal izango ditugu, beraz, jarraien ikusiko duen bideoa, Pasaiako arigunen bideoa izango da. Aurrera. Euskaraldia bertan da. Zaindu maite duzun hori. Zaindu
aurpegi ezagun desente ikusten dira bideotan, eta eskertzen da, gertu gelditzea. Eta ikusi dugu arigune asko izan direla aurten, eta horietako bati eman nahi diogu hitza. Trintxerpen kokatua dagoen Azti enpresako kide bat dugu hemen. Eta bertan euskara gehienek erabiltzen dute, eta aurten autu hori egin dute, ez? Behaien artean hizkuntza ohitura hori egin eta mantentzearena. Beraz, Miren Altuna... Igogarri pilan. Bai. Bai? Bai, entzuten. Ez, Aztin 7 barne arigune identifikatu ditugu, eta kanpo arigune bat, eta guztira 24 pertsonak hartu dugu hizkuntza ohiturak aldatzeko konpromisoa, eta egia esan oso esperientzi positibo izan da, eta oso gustora. Eta Miren, batzuetan badakit zailtasunak izan dituzuela ariguneak sortzeko, baiti zegoelako kideren bat agian euskara ulertzen ez zuena, eta orduan ariguneak izateko denak euskara ulertu behar dutenez, aurrera begira proiektu bat edo egitasmo bat jarri duzuen martxan, ez da ulermena lantzeko ikastaro bat edo, bai? Bai. Egia esan ariguneak aurkitzeko garaian, arazo handien eukideu igual pertsona bat genekala goguakin igual arigunean parte hartzeko, baina ez zula ulertzen. Eta azkenian behar minimoa zen ulertzea, eta ez zintzuten. Orduan Pasaiako udala kontaktuan jarri zen, Eluiarrek atera du metodo oso itxaropentsu bat euskara ikasteko, eta eman ziguten aukera guk langileen artean eskaini eta kurtso hau egiteko. Kurtso hau da 60 orduko kurtso bat, eta kurtso honen helburua da 60 ordu egiten zehar, euskara ez dakiten pertsona horiek lortuko dutela euskara ulertzeko gaitasun bat. Orduan eskaini genien lankidei eta 10 pertsonak parte hartzen nahi dira, eta ja abian da kurtso bat, egia esan superpozik, Raúl hor dago irakaslea dana, eta badakit gaina honetaz aparte beste toki batzutan ere egiten nahi diala kurtso hau, eta helburua da Aztik 3 entitate dazka, beste badaka Derion eta beste Basokarrietan, eta gure helburua da hautestatzea 10 pertsona hauetan Pasaian, eta gero baliogarria izango balitz enpresa guztira zuzendu. Eta esan oso pozik. Eskerrik asko Miren, zure hitzengatik eta... Eta horrelako berri ona jasotzagatik. Eta pasako gara orain, arigunetatik beste kolektibo batera, esan dezakegu diela Euskaraldiko bihotza edo, hau bizi eta belarri prestak, hain zuzen ere. Bakoitzak bere rola hartuta edo, apostua edo erronka egiten diolako bere buruari eta bere inguruari, 15 egunez euskaraz aritu edo entzutera prest egoteko. Bai, esan bezala 1700 gora haubizi eta belarri prest izan ditugu Pasaian, eta jarraian ikusiko dugun bideoan, horietako batzuk ezagutuko ditugu, haubiziak eta belarri prestak, eta oraindik euskara ulertzen ez duen, baino euskaraldiari atxikimendua adierazi nahi dio baten batera agertuko da, bere puntua edo balkoian edo bere lehioan jarrita, Pasaian hainbat eta hainbat ikusi ditugu puntuak, eta horiekin behintzat herritarrek adierazi dute bere atxikimendua euskaraldiari, eta goazen Pasaiako ahobizi eta belarri prestak ezagutzera, aurrera bideoa. Todo lo que sea fomentar y recuperar, ¿no? Pues súper bien. Mi pareja habla en euskera, ¿no? y los colegas igual. Lo que pasa que sí es verdad que yo no participo en ello porque me costaría llegar a entender todo, ¿eh? Voy a poner el punto en el balcón y poniéndome un poco las pilas el año que viene, belarri prest. Ez zait koherenta iruditzen, bizi bezala apuntatzeak gero ez badetitza ingo. Orduan, aurten belarri prest moduan apuntatu naiz, ikasketetan beti euskeraz ikasi izan dut. Etxean gazteleraz, kuadrillakoekin erderaz, nahiz eta denek euskeraz jakin ohitura hori hartu dugu, eta egia da kuadrian hitz egin dugula, saiatuko gara 15 egun hauek ohitura moduan hartzen, ea horrela lortzen dugun euskerara pasatzea. Eta ez kuadrillakoekin bakarrik, saiatzea kuadrilla kanpo euskeraz hitz egitea. Jo dut belarri prest izatea erosoago aurkitzen naizelako. Saiatuko naiz ulertzen eta aldeten modua erantzun baitare. Gaude 2 edo 3 lagun guren artean hori erabaki genuen gehiago hitz egitea, gehiago erabiltzea euskeraz, eta gaur egun jarraitzen dugu.
Esperientzia bezala polita izan zen, oain goguarekin berriz errepikatzeko. Nire esparruan jendiarekin animatu eta batez ere lagunen artean hori, konpromiso txiki bat hartu. Nahi eta nahi ez jarraitu behar dugu gure hizkuntza edukitzea merezi duen lekua. Mugak hautsi genituen euskaraz ikasten ari zen jendearekin, beraiek ere errestasun hori aurkitu zuten hau biziengan. Familian ere erlazio bat berreskuratu dut euskaraz, aspaldi galduta genuena, beraz horregatik bakarrik esperientzia zoragarria. Eta kuadrilan ere aldaketak somatu genituen. Errepikatuko eta hau bizi bezala eta oztu diren puntu horiek berreskuratu nahian gehien bat. Potoloena etxekoa da. Aurrekin euskaraz egiten dugu, baina bikotekidea aurrekin euskara ikasi duen gurasoa da. Orduan, helduen elkarrizketak oraindik zail egiten zaizkigu, baina, eta gero kalean, gehien bat agian Donostiara edo leku handiagoetara joaten garenean, muga hori hautsi eta euskaraz benetan bizitzen hastea. Aurten lehen aldia da Euskaraldian parte hartzen. Erabaki dut Belarriprest izatea, iruditzen zaidalako hasteko rola proposa. Familian egiten dut euskaraz, baina lagunekin askotan kostatu egiten zaigu. Eta hori, iruditzen zaidalako oraindik ez nagoela prest, hau bizi bezalako rol bat edo dituen ardurak edo betetzeko. Saiatuko naiz aktiboki ere euskaraz egitea, eta gainera horretik nire beste inguruko Belarriprestekin ere euskaraz egingo dut. Orduan Belarriprest baldin bagera ere azkenean dinamika horrekin bizi izango garela gure artean, eta geroz eta euskara gehiago jardungo dudala nire inguruan. Bultzatzea nire inguruko jendea ikustea prest nagoela eta euskaraz bizi nahi dudala beraiekin. Kaixo agur, egunon, las expresiones yo creo que siempre. Aparte que me da un poco de vergüenza por meter la pata, pero bueno, hay que meterla para aprender, está claro. Porque yo he pasado todo el día trabajando y trabajé en una tienda de ultramarinos aquí en el pueblo. No tenía mucho tiempo, pero me animé y así he empezado. Nos juntábamos los viernes, el único momento que tenía libre a mediodía, mi hora de comer, y era una clase muy amena con la panadera del pueblo, mi compañera de trabajo y yo, era una clase entre los cuatro. Hombre, hablar me cuesta mucho arrancarme, pero desde que estoy aquí sí que he hecho mucho oído. Cuando estaba trabajando en el bar, vas con la chapa también todo el día, y los clientes, los jóvenes eran como mucho más pacientes que los mayores. Estuvo bien, estuvo muy bien, lo disfruté bastante. Me molesta bastante que cuando yo estoy presente en una conversación salten al castellano. Y me molesta más no responder en euskera. Sé que eso es cosa mía, debería de poner más de mi parte, yo lo sé. Pero bueno, lo intentaré. Izena eman dut hau bizi bezala, eta nahi gustatuko litzateke ere bestek egitea esfortzuan erekin aritzeko euskeraz. Pixka dakiena euskeraz aritzea eta ez dakiena behintzat kaixo bat bota. Hori izango zen polita bai. 15 egun, eta probatzeko ere beste egunetan alduela ere. Nik uste euskara beharra bihurtu behar dela. Orduan, gure esku dagona da, alik eta euskara alik eta gehiago erabili, eta eskaintzea gauzak euskeraz jendea ikusteko benetan euskara beharrezkoa dela. Hainbat gauza bizitzeko, hainbat ikuskizun ikusteko eta hainbat gauza egiteko. Jakingo bazenute ze politak zareten euskeraz hitz egitean. Lehenengo hitza botatzia, ea zer erantzuteizun jentiak, eta nik oso gustua, gainera oso esperientzia polita izan zen, eta pentsa nuen berriro ere hau bizi. Espero dut hori aurrekoan pertsona batekin ohiturak aldatu ditudan bezala, beste batzukin, eta saiatu, benetan, oso atsegina da, inoiz egin ez dizun horrek ere, eitia, hori lortzia, ez? Hori oso atsegina eta oso betegarria da.
eskertzen da esperientzia konpartitu horiek jasotzea, eta badugu oantxe agertu berri den Larraitz mendia hemen gurekin. Larraitz, zu hau bizi izan zara, Zara? Bai, bai. Konta iguzu pixka, eta 15 egunetan zer Bueno, hori, esan duten bezala oso aberasgarria da, eta oso atsegina da, eta beste guztiek esan dutena ere kontuan hartzekoa da, ezta? Guk nahi deu bestiei eskaini aukera hori, ez? Baina ni oso berritsua naiz, eta horrenik belarri prestez, ni hau bizi. Eta, oraingoan erronka pixkat gehiago, hitzak gaina hola zan, ez da, gehiagora zijoan, ez? Gehiagotan, gehiagokin, gehiago... Eta horren, saiatu naiz nerian mantentzen. Hau da, bestiek esan du, nahi amorru ematen hezkuntza aldatzen dezutenian, da horren hori, hortan saiatu naiz, ez? Mantendu euskeraz, eta eutxi, naiz eta bestiek gazteleraz erantzun da horrela, eta ikusi dut eustia dakatela, ez detela ingaizki pasatzen, benetan ez, eta pentsatzen dut txapak endu bihar badet ere jarraitu ingoetela. Nik uste dut, azken, bigarren aldi honetan, eta hainbaten elkarrizketak irakurrita eta horrela, klar. Ez, benetan eutxin bihar diotela, honi, bai. Ez diela 15 izango, gehiagora jo bihar deula, bai? Hoxe. Eskerrik asko, Larraitz. Bai, eskerrik asko, Larraitz. Eta Belarri Prest eta Abizen artean, aurten, egitasmo berezi bat jarri duten abian gazteek, gazte olatu izenekoa, eta euskararen erabilerakin kezkatuta, Pasaiako Laubarrutitako gazteak elkartu eta hizkuntza ohituren inguruko gogoeta bat egin dute eta manifestu bat kaleratu zuten euskararen erabileraz eta sor daitezkeen ekintzez hausnarketa bat zabaltzeko eta noski euskaraldian gazteei dei egiteko izena eman eta parte hartu dezaten. Gaurkoan, hemen ditugu gazte olatuen parte hartu zuten gazte batzuk, eta manifestu irakurtzeko bertako kide den Gabriela Renteriak bideoa grabatu du, eta berak botako du gazte olatuko mezua. Ikus dezagun. Kaixo denoi, mugimendua behar da olatu bat sortzeko. Uhinak eta uhinen arteko interakzioa. Horrek sortarazten du inertzia eta olatu bat ez, olatu asko sor daitezke. Hizkuntza olatu bat balitz, komunikazio egin jarraikor bat, euskara ez litzateke ozeano bat. Ez da, zabalera ikaragarria duen ibai bat ere. Zer ginateke? Arrainontzi bateko zurunbilo bat, itogin bat, Pasaiara datorren odei euritxu bat. Gazte askori gertatu zaigu euskaraz bizi nahi izan eta geu gazteo jarritako mugengatik euskaraz ezin egitea. Ohikoa izaten da hori Euskal Herri osoan eta gure herrian ere bai. Zergatik ez dugu euskaraz egiten? Autokritikaz betetako zerrenda bat egin genezake munduko globalizazioaz eta kapitalismoaz jardun, edo gure auzoetan erdaraz dabiltzan beste gazte batzuen aurrean muturra okertu. Gure ohitura eta egunerokotasuna eraldatuz lortuko dugu mundua gure Euskal Herria eraldatzea. Beraz, ondo pentsatuta ez dago berezko aitzakiarik, ez ibili ura hunditan. Norberaren erabaki kontziente bat da. Gazteok ere gure hizkuntza ohiturak aldatzeko apustua egin dugu euskaraldi honetan zehar. Baina hau ezin da hemen bukatu, ez da bukatuko, eta heldu diogun erronkari egiten jarraituko diogu. Gure hizkuntza ohiturak aldatuz, Pasaia euskaldunduz. Honetan ere instituzio eta alderdi politikoek euskara sustatzeko ardura duzue. Eta horregatik zuen konpromisoa txapatik haratago joan behar da. Politika publikoak eta inbertsioak beharrezkoak dira Pasaia euskalduna egiteko. Mila esker denoi, bizi ezagun euskara. Hauek izan dira gazte olatuko kide honitzak. Lan handia dago oraindik egiteko gazten aktibazioan, erronka itzela daukagu. Izan ere, jakina da, denek badakigula, alfabetizazioa inoiz baino handiagoa izan dela, baino gero erabilera kaldean kostatzen zaigula. Eta horrela bizi nahi dugun ontzat, oraindikan badagola zer egina, baina erronka horri eusteko prest gaude. Eta horretarako horrelako egitasmoak martxan jartzea ba. Bai. Gazteek dinamika propioa sortu dute, baina Pasaiako Laubarrutietan euskaraldia antolatzeko batzordeak ere sortu dira. Hau dena antolatzeko lan asko egondatzetik eta herritar askok
parte hartu dute lau barrutietako batzordeetan, eta era berean lau barrutietako batzorde horiek Pasaiako euskararen aholku batzordean koordinatu dira beste eragile batzuekin batera. Hori da, Pasaiako euskara aholku batzordean, egon dira, Antxonek esan duen bezala, Euskal Herriko beste aholku batzorde batzuekin elkarlanean, eta esan behar da oso importantea da batzorde hauek egiten duten lana, izan ere lan bolondrez horri esker lortzen da gero Euskaraldiko beste ekimen batzuk aurrera eramatea. Eta, Edurne Urkiola daukagu hemen Euskara aholku batzordeko kidea, eta berari eskatuko diogu Euskal Herri guztian zabaldu den mezua irakurtzeko. Txalo bero bat, mesan. Kaixo, Edurne. Hauken dingoet, zuen baimenarekin. Euskaraldia, gehiago, gehiagorekin eta gehiagotan. 11, gehi 15, 26. Euskararen eguna da abenduaren 3, Euskararen eguna da abenduaren 4, eta Euskarak 375 egun izan ditzan ari gara, milaka lagun, pertsonala bezain kolektiboa den eta kolektiboa bezain pertsonala den ariketa egiten. Euskaraz bizitzea eguneroko ariketa baita. Ekinez aldatzen dira ohiturak. Hizkuntzari eutsiz apurtzen ditugu inertziak. Euskara jasoz zabaltzen dizkiogu ateak hizkuntzari. 11 eta 15, 26. 2 urteko epean, masiboki eta Euskal Herri osoan 26 egunez egin dugu ariketa. Eta gehiago beharko ditugu bai. Euskararen maratoia luzea baita. Entrenamendu asko eta jarraituak behar dituen maratoia. Praktika orok behar du bere ikasketa. Partida orok behar du bere beroketa. 19. Zenbakizko abizena duen gaizto batek kolpatu gaitu guztiok. Ikasi dugu harremanak ez direla soilik aurrez aurre gertatzen. Makinekin ere aspaldi komunikatzen ginela. Etxean eta etxetik ere hizkuntza barreiatzen dugula. Baieztatu dugu etorkizuneko ahobizi eta belarri prest askok kalea, aisialdia, inguru bat nahi eta behar dituela euskaraz bizi ahal izateko. Ikusi dugu ilusioz osatutako hainbat arigunek ezin izan duela normaltasunez aritu. Gogoan izan ditugu ateak ezin zabaldu egon diren taberna, denda, dantza edo musika taldeak eta beste hainbeste. Zorretan gaude haiekin, euskaraldi bat zor diegu. Baina nera berean, zenbakizko abizena duen birusaren garaian ere bestelakoak ikusi ditugu. Euskararekiko lotura estua duen herri bat dagoela. Zailtasunen aurrean indarrak biderkatzeko gaitasuna duen herri gogoa dugula. Krisialdiari aurre euskaratik egingo dion milaka entitate dagoela, herriz herri, erakunde, gizarte eragile, enpresa eta euskaltzaleak eskutik helduta gauza handiak egin daitezkela. 24 eta 7. Zenbat gara? Galdetu digu euskaraldiaren abestiak aurten sarri. Eta egoerarik zailenetan ere, milaka lagun hizkuntza ohiturei astindu bat emateko prest agertu da berriro ere. Txapa paparrean, irriparreak ikusten zaila den urtean. Milaka lagun kalean, lanean edo etxean gure inertziei aurre egin eta inguruan aldaketak eragiten. Euskararentzat, guretzat mundu berriak zabaltzen, espazioak aritzeko gune bihurtzen. Zenbat izango gara, galdetu dezagun, biharko, etziko, datorren asteko euskararen herrian eutsiko aldiogu ariketari. Euskaraz bizitzea eguneroko ariketa baita, euskararentzako irabazitako ariguneak zaintzea hizkuntzaren praktiketan inbertitzea baita. Herrietan saretzeko sortutako lantaldeak inertzia indartzea mugimendu euskaltzalea sendotzeko oinarria baita. Gaurtik aurrera ere, gehiagorekin, gehiagotan jarraituko dugu inertzia apurtzen. Egunean, 24 orduz, astean 7 egunez.
Euskarak 365 egun ditu eta. Aho bizi eta belarri prest. Ariguneak osatu dituzuen entitateak. Erronka ederra dugu. Elkar zainduz, geroa dugu irabazteko. Eskerrik asko, Edurne. Bueno, gaur da, Euskaraldiaren bigarren edizioko azken eguna, baina, entzun dugun bezala, Euskarak 375 egun ditu, eta 375 egun ditugu Euskarak gehiagorekin eta gehiagotan erabiltzeko. Eta, beraz, gaur aurrera begiratzeko eguna da, eta aurrera begira ditugun erronkak edo ze bide hartu behar dugun, edo ze bide hartu genezaken entzuteko, edo gurekin dugu gaur Peio Jauregi, ikertzaile Pasaitarra, ezta, Eider? Gainera, aste artean, abadia saria eman zion Gipuzkoako Foru Aldundiak, zorionak. Eta 4 arrazoi nagusigatik eman zion sari hau. Alde batetik, lehenengoa, Euskaraldia ekimena teorizatzaile izateagatik, ekimen horren teorizatzaile izateagatik, eta hein handi batean euskararen edapenerako aukera neurtezin hauek sortu dituelako. Bigarrenik, teoriaz aparte, teoria hori praktikara eramateagatik eta dinamika sozial bat sortu delako, sortzeko gaitasuna izateagatik, eta gainera errepikatzeko modukoa, 2 urtetik behin orain. Hirugarren arrazoi bat, da teoria eta praktika hori kombinatu izana, goraipatu diote, eta gainera ulermenaren gaineko ikerketan aritu da, eta lehen Mirenek esan duen bezala, ulermenerako klaseak emateraino ere iritsi dira. Eta azkenik, 4. arrazoia, ikerketarekin gizarte ekimenari oinarri sendo bat eman dio. Euskaraldia bera, teorizazio bat, praktika bat, eta lan itzela izan da hau guztia, eskerrik asko berriz ere, eta Antxonek esan duen bezala, etorkizunera begira ze erronka edo ze jarraipen eukiko duen honek ezagutzeko zuri emango dizugu hitza, Peio. Bai, zatoz holtzara. Hartu mikroa nahi badezu hemen eta lasai mugitu. Hori erabili dezakezu. Atera, bai? Hori da. Bai. Ez gerturatu gehiagik. Eskerrik asko... Bai, uste baietz ez. Eskerrik asko... Gerturatu. Berriz ere, eskerrik asko, izan dako hitzengatik. Labur izango naiz, gaur ospakizunetako eguna baita, bukatu da bigarren Euskaraldia, eta bakarri egin izan ditugun baldintzetan, hori ja arrakasta eta pozik egoteko modukoa. Baina baita ere, momentu izan daiteke aurrera begira jartzeko. Mugimenduak beti behar du horizonte bat eduki behar du. Begirada altzatu, aurrera begiratu, eta ikusi nora goazen. Ez badakigu oso ondo nora goazen, arriskua daukagulako beti bueltaka ibiltzeko. Ez aurrera, bai, gauza politak egingo ditugu, baina benetan ez dago aurrera biderik. Jakin behar dugu noraino goazen, hori jakinezkero aukera dagoelako bide hori prestatzeko. Nik uste dut ambizio puntu bat behar dugula, ambizio errealista. Gure ambizioa izan beharko luke nire ustez da, denon artean adostea, noiz fetxa bat jarri beharko genuke, noiz ikusten dugun adibidez Pasaian, Pasaia osoa arigune izatea. Hori noizko. Noiz lortu ditzakegun baldintzak Pasaian, demagun 50 urtetik berako pasaitar guztiek euskeraz ulertzeko. Zenbat urte behar ditugu horretarako? Eta zetresnak, didaktikoak, ekonomikoak, propaganda mailakoak, jendearen berotzeko. Zenbat urte behar ditugu hori ziurtatzeko? Ze konsenso politikoak lortu behar dira horretarako? Euskaltegi ze laguntza hemen behar zaio horretarako? Horretan,
euskara egileok ze papera eduki dezakegu ulerme zabaltzen horretan. Orduan, behar dugu denbora aldetik perspektiba bat ara iristeko. Ze orduan izango baita benetako momentua nun Pasai izan daiteke benetako arigunea. Ariguneren konzepzioa da, arigune batean biltzen dira gutxieneko baldintzak euskararen partida jokatu ahal izateko. Euskararen partida da egoera bat nun euskaraz egin dezakegun lasai denek ulertzen digutelako. Izango litzateke egoera bat nun euskara egileok, euskaraz bizi nahi dugunak, kalera atera eta behin bakarrik hartuko dugu hizkuntza hautua. Hizkuntza hautua da, nik euskaraz egingo dut. Eta ja ez dut gehiago pentsatuko honekin bai, honekin ez, honekin auskalo, ez, etengabe egingo dugu euskaraz dakigulako denek ulertzen dutela. Gutxienez, tarteko mailan, gutxienez ulertzen dute. Orduan hasten da benetako partida. Baina hortarako, puntu horretara iristen garenerako, euskara egileok, euskaraz egin nahi dugunok, prestatuta egon beharko dugu. Prestatuta eta hori entrenamendua. Behar dugu entrenamendu bat, ze askotan aurrean ditugun solaskideak beti komunikazio egoerak ez direlako errezak izango. Batzutan oso ondo ulertuko dute eta inkluso oso ondo mintzatuko dira eta segurazko guk euskaraz eginda beraiez egituan pasako direlako euskarara, hori izango litzateke egoera normalena, baina egoera askotan gure solaskideak hizkuntza zailtasunak izango ditu. Igual ulertzen du, baina hitz egiteko ez dako erreztasunik. Edo igual ulertzen du gutxi gora bera, baina ez guztiz ondo. Orduan, horrelako zailtasunak dituztenean gure solaskidek, guk euskara egileok, euskaraz egin nahi dugunok, prest egon behar dugu euskarari eusteko besteak ulertzen digulako. Igual, beharko dugu gure hizkera pixkat erraztu, igual ulertzen ez badigute modu batez, izan beharko dugu beste modu batez, baliteke hoi baino mantsoago hitz egin beharra, hoi da entrenamendua egin behar duguna datozen urtetan. Baina aldi berean lortu behar dugu gutxieneko baldintza, eta da, Pasaian, 50 urtetik berako biztanle guztiek ulertu behar dute. Eta orduan bihurtuko du Pasaia arigune. Adostu beharko genuke hemen eragile asko gaude, sozialak, politikoak, irakaskuntzakoak eta bar, herritar arruntok. Hoi zer da, 20 urteko perspektiba bat. Eta hori nire ustez markatu beharko genuke hori, eta poliki denon hartan definitu zeintzu diran tresnak eta moduak hartara iristeko. Bueno, eskerrik asko. Hori da. Bai, musekoa. Bueno, eskerrik asko Peio, zuritzengatik, beti dira argigarriak zuritzak. Eta, bueno, amaitzen joateko, eta giro honean amaitzeko, eta modu positiboan amaitzeko, Pasaiako musikariek Euskaraldirako prestatu duten kanta entzungo dugu, eta baita Pasaiako dantzariek dantzatu dutena ere. Euskaraldiaren aurkezpena urria hasieran egin genuen Antxoko frontoian, bertan ikusi genituen dantzariak zuzenean dantzan, eta 15 egun hauetan Pasaiako musikariek ere ikusi ditugu, eman duten kontzertu virtualean edo Euskaraldiko kantu hau jotzen. Hori da, eta gaur orain hemen estrenatuko dena edo da, kanta hori dantzariekin batera osatzen den bideoklipa, eta bueno, ikusiko dugu, espero dugu gustatzea. Bai, hori da. Denon artean egindako kanta da, eta denon arteko indar hori adierazi nahi duen bideoklipa da. Horrela.
sortzen duenari. Azalpen oso bat zerrendan opari. Entzun, Pasaia adi, euskeraz bizitzeko gogoa da nabari. Hainbat indar, hainbat utxune, zenbat izketa, zenbat isilune, hemen datoz lau bihurgune, mila pertsona eunari gune, entzun gure ingurua, hizkuntza baten dauka, ahoza oso daiteke mapa. Entzun gure ingurua, hizkuntza baten dauka, ahoza oso daiteke mapa. Bueno, hauxe izan da gaur zuekin partekatu nahi genuena, eta eskerrik asko berriz ere, modu batera edo bestera, Euskaraldiaren 2. edizionetan parte hartu duzuen guztiei. Bueno, jarrai dezagun euskaraz gehiagorekin eta gehiagotan egiten, eta bidea hori elkarrekin egiten. Hori da, eskerrik asko, benetan, hau guztia posible egiteagatik, eta, una gerturatzeagatik ere, konpartitzagatik hitz hauek, eta bukatzeko argazki bat aterako dugu, ondoan dauzkazue horrela rulo batzuk txuriak, puntuak dira, euskaraldiko puntuak, eta eskatuko dizuegu mesedez, horiek ireki, eta aurpegia tapatu gabe aurrean jartzeko, zuti jarrita. Eta orain argazkia ateratzera igoko da, hemen, Iñaki Berri argazkilaria. Hori da, Iñaki igoko da argazkia ateratzera. Kaixo.